Saletxeko Martin Ugarten hiztegi hori dala, eta Aztiriko Frantziskotar bat Julian Alustiza Aztirik horre bano ezken lau edo bost liburu. Lioaren penak eta nekea, Euskal Baserriaren inguruan, Euskeraren berri onak eta txarrak. Eta ordanetan irakurtzen non hitz bakoitzeko bazeon etxipen doinu bat. Baserria galtzen nahi da, eta logikoa da baserria galtzen nahi daneran, galdu egiten da horrekin batea hitz asko-asko. Mutxuriok, galtzue, hitza lasta zao, zer dan, galtzia hitz horiek. Baino, hizkuntzak badu baliabide lexikal garbi bat, ez da, zabalkuntza semantikoa deitzen zaiuna, eta orduan, esparru baten erabiltzen duean hitza, nik, naiz eta esparrura galdu, hitz hori erabili egin dezaket beste baten. Baina gaur egun mailebu zalegea. Ez da, emaiazu manojo hori, emaiazu hori, orduan, errezegi jotzen du. Orduan, hori zalata, eta Brinkolako errotarekin Pepe Segadekin hizketan hasi, eta bane bilen gari inguruko kontu asko. Gari, harto, badakizu gari eta hartoa baserritar askorentzat ogi bide izan dela. Gariaren ingurun bagamintzen lehendik. Alde batetik nerek ogie ikendolako etxen, garie, eskuz, eta gari hori, irin hori ekartzen diue hor berez izena jartzen du Albazetetik. Orduan, lehendik gure esteare zenbaiten alper xamarra dela, eta, bueno, ogi txuri horrekin baino, osoko irin horrekin egindako ogie jan behar gendula, eta hoeto xo. Orduan, beak egiten du, azten behin edo bitan, irine behin erabateko edo bi klasere uste inoiz nahastu izan ditula, eta orduan oso guztu, orduan garie gora, garie bera. Eta gero inoiz, hemengo lehen esan diana, euskera galtzen nahi dela, zenbait hori aitzatzen dianez, zenbaitek esaten dit, Jose, ilkanpaia jotzen sarri aitzea ez dekona. Ni beti esaten dit, ilkanpaia jotzea ez da ona izango, baina bizikanpaia jotzea hiltzen nahi danen okerrago. Orduan hori zalata, garie eta hemengo lexikoa, hemengo liburuk, beti izan dugu hor goien eskuarten Saletxe, Martin Ugarten liburuk, lehen esandako Julian Alustizaren lau bost liburuk. Orduan baserri galtzen nahi da, eta baserri galtzekin batea lexikoa, hizkuntza, eta hori zalata, ze erabai gendun. Bueno, gari eitei ekin behar diegu. Mutxurtxo bat, ez da ekoizpena, ez da produzioa, eta harri jotzen haitu, gari jotzen haitu ginen, harri baten gainen, eta hor probatu gendun, zer dan hautsa harten eotea naiz eta kanpon. Hautsa harten garie jo, eta gero jotzen nahi ginen eran, galburu ere batzutan garie jaulki eiten zan errez, lehen garai bateko baserretarrak jakingo zuen ondo asko, heldutan oizion da zein puitutan, da zein momentutan jaulkintzen zan errez da zeinez. Baina gurea izan da, behandu xamar baike, ikasteko bide bat, eta orduan gu hori tratoren geroxio ikusiko deu, hor daukeu alea eta galtzu edo azala eta galburu batzuk ere apartau egin ditugu. Eta hor momentu hontan daukeuna da alea eta alearen nolabaiteko soinekoa edo. Eta hori dana argitu egin behar dugu, garbitu alea utzi, eta niretzako, gero Brinkolako errota emango du, eta niretzako gauza pozgarri izango da. Pentsa, Brinkola Tellarte bertan garen eta errotea ikusi baen aukinan. Idiazabalen izalgo jendeki kontu hauek eta sortu izan dienen, eta nola esaten zion duen honi, sortea hori azaok, lastazaok. Eta, bueno, azaok, eta gero behitu, eta era horta haitu gaitun, ez da? Eta gero,
berez lastazaok egiten zien, Martinek dio, Martin Saletxe Ugartek, mutxuriatzea, mutxuriok egitea zan, nolabaiteko zuatza. Guk hemen oandik ikusten da belar zuatza eta gutxigo garo zuatza. Meta hori. Eta orduan egiten zan, honek behar du pixka bat euskie, jasotare. Eta gu dana presakaitu ginen, alare tratore gainen gendun, eta tarteka, oin india bezala tratore atea eta behintzat oreatzea edo. Galburue, jakin egin behar da, garai bateko baserretarrak esango ligukie, motel, kirten xamarra haiz, hori ez tekola iten. Baina gu egin deu, ale batzuk, galburu batzuk errezago jaulkitzen ziren. Egingo duna da, eskuz, poliki jaulki egingo ditugu. Ez da, gu jaulki esaten digu, hemen indua ba jaulki. Tere, zuek segurasko berinkol, aletu. Bai, bueno, bik, aletu, jaulki edo aletu, bik esan die. Orduan, egin duna zan da, mejo eta hemen, bueno, hautxe, ikaragarrik ejatu izan die garaibateko baserretar hautsarekin. Alea garbitu behar dugu. Nola? Ona pasa, urrengo baten aire pixkatekin eta ea bereizten ditugun. Esan nahi dut, oandik lana ikaragarri geratzen zaigula hemen, ez da? Hautxe ikaragarri arrotzen da, alare hemen kanpo nahitu gea, eta berez ahon babesakin haitu beharren ez teue bali, baino, eta momentu hortan gare, lastazaok joditugu harri gainen, nola baiteko bereizita badaukeu, baino segi behar deu. Hemendik ateako da, ez dakit, gabiriko nire laguna ondiedanen gabinok esaten dien bezala, 5 bakilo bai, Joseta, ez dakiat zenbat 5 bakilo atako dien. Hemen, oin geroz da gutxiko, baino, kontrolzate, eta hauxe zan, lanik iguingarrienetakoa. Hemen sortu egiten da, hautxe desente. Garbitzen deunen, alea, eamango deu berinkolako errota, eta han elkarrekin egin behar deu, mokau txiki bat. Kontuen izan, nik ez dakite osasune nun hasten dan, bukau badaki tripan asko janezkeo kalte handi iten digula, baina gu mokau txiki bat egingo deu pepekin. Eundoko sentimendue, eta tiburrekin segurasko ere hitz egingo deu, eta hantxe, hau legazpin iotzen dan eo, euskera batuan, iso zenbaitokitan, Bizkaialde hortan, hain bitarten, hori egiten egien bitarten, jango du mokau txiki bat, elkarri besarka bat emango digu, eta gure lana irine ekarriko dugu markasteia, eta gero, ea ogien nolako ogia.